resistentzia hori gauza naturalak. Baina azpimarratu nahi duen beste gauza bat da, saiatzearen eta ekitearen aldeko jarrera horretan, bere jarrera oso irekia dela da. Kontua ez dela modu itxi edo itxu baten egitea aurrera eta ekitea, kontrako baizik. Esan nahi dut, niz nago oso ados sarriri jarri izan zaion idazleen militante itxiaren etiketarekin. Hori ere, badago. Kritiko batek baino gehiago adibidez ulertu izan du sarrik heroitasunaren defentsa egiten duela, euskal borrokalariaren irudia mistifikatzen duela, borrokaren bidea goraipatzen duela, eta bat. Eta nire hor nago interpretazio horrekin oso ados. Nik ez dut uste bide hori mistifikatzen duenik. Kontrakoa dela oso argi dio, bide hori benetan latza dela, eta zalantzak sortzen zizkiola. Eta irakurriko dugu orain lehen epatu dizuetan poema bat. Begira, hemen badaude bi poema. Bata da, zer egin, eta hor, ekitearen aldeko jarrera agertzen da. Baina gero badago, zer egin galderekurrarekin. Alegia, bigarren honek, erreferentzia egiten dio lehengoari, eta duan, lehen esan dagoa, orain, zalantza inguratuta geratzen da, ezta? Eta benetan nire ustez, sekulako gizatasuna agertzen du Sabenaldiak poema honetan. Poema ulertzeko kontutan eduki behar da, ekitearen aldeko jarrera, lehen esan dut bidaiaren metaforarekin lotuta da. Baina baita ere kantatzearen ideiarekin. Askotan agertzen da. Abia gaitezen marinenak bezala kantatuz eta kantatzearen ideia horrekin lotuta dago. Eta hau argitu egiten dizuet, ze oso importantea da bukaeran kantatzeari buruz berak zer esaten duen ulertzea. Zer egin, interroganteare? Ez dakit, zer egin, beste irekin. Gure ustekabeko irekin eta usteko irekin. Gure lagun eta inoren lagunak ia segitaldea osatzen dutenean, inoiz, banan, doazela. Ez horren txilioa aditzen da, eta arerioak ere elkartzen ditu eriotzak. Bizitzak, baratuz joan bezain beste. Justizia itxu, ilun, madarikatu berberaren. Eta mundua, unibertsoan batutako baran jarrez jarraitzen du bilaka, hilak usteltzen duten artean. Hilberriak, ankibaneko jendearen bertzat, eriotzaren dauekin zenbatezinean. Hil bakoitzarekin atal bat galtzen du. Hilkanpaiak geuretzat dira. Don. Kanta bat kantatu nahi genuke, baina gorpu gehiagitugu eosteko. Bueno, poema honetan badako joko bat, eta nik uste argitura dela joko hori poema hobeto lehentzeko. Hemen Jon izeneko poeta batekin horako intertextualitate joko bat planteatzen du Sarrik, eta gainera seinalatu egiten du jokoaz, esaten du don da poeta horren izena. Eta poema hori irakurri ingo dizuet, gainera Sarrik berak itzulita dago. Zer nik uste dut Sarriren pentsaera argitzeko lagungarria dela, ezta? Hortan, hau Jon Doneren poema bat. Inor ez da irla. Inor ere ez da bere baitan osoa. Pertsona bakoitza kontinente zatia da, lurraren partea. Itsasoa lur puska bat erauziz gero, Europa osoa geratzen da gutxiturik. Argaitz handi bat, edo zure lagunaren etxea, edo zeure etxea galdu balitz bezala. Edozein pertsonaren heriotzak gutxitzen nago, gizariari loturik nagoelago. Eta beraz, ez ezazu sekula galdetu kanpaiak norengatik ari diren jotzen. Kanpaiak zeuregatik jotzen dut. Hori da Sarrik esaten zuen, ez da, kanpaiak geuretzat dira. Bueno, humanoa gara zentzuen, eta humanoaren guztia dagokigu. Hori hitzen ondorezako papagaioak testuan ere esaten da, edo Ikaroren erorketa, poema hori Iban Zalduak egindako antologia honetan dago, erorketa polita da. En fin, eta esan nahi dut. Bat
batzuek ikusi nahi izan ez dute ere, nire ustez Sarrik sekulako gizatasuna agertzen du bere lanean. Eta oso urrun dago itxurakeriatik eta zintzua da bere agotza benetan oso zintzua da. Oso irekia da bere jarrera. Eta irekia delako, Sarrikan esaten digu, kritika oso beharrezkoa dela. Eta autokritika ere oso beharrezkoa da. Beti esaten du berak Deabruaren abokatua testuan, beti bestearen ikuspegia ulertzen saiatu behar dugu. Eta ez badago, kontrako ikuspegirik egongo ez balitz, asmatu egin beharko litzateke Deabruaren abokatu papera eginez. Zer autokritikarik egiten ezkala, azkenean jarrera immobilista bat egin. Eta hori kritikatu egiten du berak adibidez, testu asko. Irekia bada bere jarrera, bere testuak idazteko modua ere, jarrera ireki bat badin badaukazu ezin duzu manual bat idatzi, ezin duzu testu dogmatiko bat idatzi, mezu batekin, diskurso itxi bat egin, kontrakoa, eta hori da zuzen ere berak egiten duena. Testu irekiak idazten ditu, zerbait bai estatu beharrean, galderak zuzentzen ditu, etengabe, eta dena zalantzaren erreferentziarekin inguratzen du, azken finean irakurleok geuk ardera ditzagun gure ondorioak, ezta? Eta horretarako Sarrikan adibidez paradojas baliatzen da, ezta? Kantak iezaiogun zehazka kanta bat, gura berriaren zehazka urtzari. Zila dago zehazka? Zertarako zehazka kanta bat. Demagun. Edo ekin diezaiogun aurren sinestearekin derrota ezagunak berantzako. Baina aurren sinestearekin zer esan nahi honekin? Zer aurrako inozoak esaten dira, eta berari ikusten dute dena dela posible. Oda zer da? Ironikoa? Ekin diezaiogun hori? Ala, horren zart, dena da posible, nik bintzatzetzean bidozkat eta oso tematia dira, sartzen bazai ez gero eguruan, hortak egitiko dira lortu arte, ez da, oso tematia dira, orduan zera dira esaten. Haurren ilusio eta tema hori gure eginez ekin dezagun? Ez da, esan edo. Bere testuak horrelako detaiez edo paradojas edo beteta daude, azken finean bilatzen duelako geuk buruari eragin diezaiogun eta nor bere gogoetak atera ditzan. Eta ez, zer egiten duen testu askotan. Idazten ditu testuak bi irakurketarekin. Bata da, testuak agerian esaten duena, eta beste gauza bada azpian dagoena. Tiroa, adibidez. Zen gai, zane gai. Zuzuen zane gai. Novelista, zen gai den Spirit of the Border, Moatu Spiritua, zanatzailean. Novelan, tiro berak, zarata desberdina egiten du. 22. atalean, tiroa jotzen duenaren lekutik, krak da tiro hotxa. 25. tiroa errepikatzen denean, entzuleen ikuspegitik, tiroak espadan egiten du. Printzipioz testuak azalean mentzat, onomatopei inguruko bitxikeria bat komentatzen du, eta izan egin dena goberan, baina jakin agian ari da hori baino askoz gehiago esaten, ez da, edo sugeritzen mentzat, esan ez du esan, geuk atarako dugun konklusioa da, edo nik, ari da esaten azen finean, segun eta nondik, tiroa botatzen duenaren ikuspegitik, eta tiroa jasotzen duenaren ikuspegitik, ezberdina dela, alegia, segun eta nondik behiratzen diren gauzak, ezberdina direla, bestalden, esan dugunan azken finean, ez da bestearen ikuspegia ulertzen saiatu behar dugula, eta bat. Eta hori testu askotan egiten du. Berak, solas meteorologikoa, zaudituarekin dubakia, eta bat. Berak testu bat idazten du, esan, ez du esaten, baina bultzatzen zaitu zeur, pentsatzera eta ateratzera hori. Azkenean da, itzen ondo esako sarreran esaten zuena, ez da, liburua ez da gogoetena, baizik eta aurre gogoetena. Aurre gogoetak aitzakiak dira, irakurleak gogoeta egin dezan. Eta hori da denbora guztian bera bilatzen ari dena, eta onartzen du, elkarrizketetan onartu izan du. Badakin dire liburuak ez direla errazia hartzeko, eta nik lana eskatzen dio irakurleari. Berak ez du manual bat idatzen nahi. Berak nahi duena da, blog bere ondorioak atara ditzan.